Agur, Fiorina. Kontxeta? Txotxongiloak kutxan sartuko ditut, ala? Bai, kontu handiz. Apurtu gabe. Eta txotxongiloen arropak ere sartu. Gabon guztioi, gure azken gaua dugu Italian. Txau, agur, Pepinoren antzerki taldea Amerika konkistatzera doa. Neskak beharrezkoa bakarrik bildu. Pospozik dago. Jakina, bere ametsa beteko da eta laster. Eta zurea ere bai? Eta nirea ere agian. Argentinara iristean autoa erosiko dugu. Autoa? Bai, antzoki biltari bihurtu eta herrizka txikieneraino bidaiatuko dugu. Herriz herri eta iriz hiri joango gara. Eta guztiei emango diegu ezagutzera Pepinoren antzerki taldearen arte ezin bikainagoa. Jaun Andreok! Gaur zuekin gure artista gazteena, Fiorina Andereñoa. Eta baita ere, Italiak eman duen neskatxarik ederrena, Kontxeta Andereñoa. Agurtu, Kontxeta? Eta ikuskizuna astera doa. Zatoz txiki, zatoz handi, Pepinorekin, tatxegina izan bada jotxalo amaieran. Kanta, kanta, dantza, dantza, ala eta pozik, ilusio partitzen hemen txenabil beti. Zatoz txiki, zatoz handi, Pepinorekin, tatxegina izan bada jotxalo amaieran. Papiñatxo, irrigozoko. Marko! Kaixo, Emilio! Zain zaunden? Bai, goiz etorri naiz. Albiste txarrak ditut. Zer? Paolo morroiura desagertu eginda. Iruzur egin digu, baina ziur zaude, Emilio? Gaur elkartzekoak ginen. Enintzen tipoaz fio eta tabernara joan naiz. Ez dutearen berririk. Azken 3 egunotan ez omen da azaldu. Eta bili naiz baina alferrik. Ez duzu aurkitu? Horregatik enizkion eman nahi izan 5 lira baino gehiago. Engainatu egin gaitu beraz. Hori uste dut. Aurkitu egin behar dugu kosta ala kosta. Eta hitza bete beharko du edo gogotik ordainduko du. Guazen bila. Bai, guazen. Aurkituko dugu. Tira, bildu dugu dena. Bihar ordu hauetan ontzian egongo gara denok. Eta Marko ere bai. Oso seguru diozu. Eguzkia sartzen ari da. Begira ze polita dagoen zerua, Kontxeta. Bihar itxasoan zehar joango gara. Eta Marko kama ikusi ahal izango du azkenean. Bai, aizpatxo. Bihar Argentinarako bidean izango gara. Baina Markorena ez da gauza ziurra, Fiorina. Baliteke ez joatea. Ez egin itxaropen ustelik. Berak gurekin zijoala esan zidan. Oso ziur zegoen, Kontxeta. Aitak ez dio joaten utziko. Zergatik ez? Entzun, Fiorina, zuk uste duzu aitak utziko lizukeela Argentinara bakarrik joaten? Ez horixe, eta ulertzekoa da. Marko gurekin bidaiatuko du. Fiorina, eskoaz Erromara edo Milanera, Argentinara baizik, itxasoz bestaldeko herrialde batera. Badakit zer duzun buruan, gugun gure amaren mira dugu, minekin zigun arren, beraz pentsa Markok, halako mazintzoa eta maitagarria edukita. Entzun, Fiorina, gurekin espadoa, adore eman beharko diogu triste gera ez dadin. Ama ikustera joango garela aginduko diogu, eta etxera azkar idazteko esango diogula. Bai, baina, Marko gurekin joango da Argentinara. Badakit ziur nago. Fiorina. Begiratu taberna horretan.
Eskerrik asko. Paolo Lenar ikusi duzue? Hemen ez dago. Ez dago. Paolo etorri da, Ez da etorri. baina hemen elkartzekoak inen. Itxoin nahi baduzue, baina ez dut uste azalduko denik. Zor handiegiak ditu hemen, hain zuzen. Badakizu non egon litekeen? Ez dakit. Hauxe tximino polita. Ez dakizu non bizi den? Enago ziur, Mendebalde kalean uste dut. Mendebalde kalean? Bai, baina ez da umeentzako lekua. Zein da etxearen zenbakia? Hori ez dakit. Jauna, zer duzu? Ondo ezik zaude? Betiko moduan dago. Moskor zikin bada izan ere. Lagundu kalera ateratzen. Beti berdin bukatzen du honek. Eskerrik asko, mutilok. Eta orain zoazte etxera. Mendebalde kalea, Guazen lehenbailen. Eta gizon hau zer? Gizon hau ezerrez, moldatuko da. Ezin dugu hemen kalean botata utzi. Zergatik ez? Zer egin nahi duzu? Ez dakit. Paolo aurkitu behar dugu, Marko. Guazen bizkor. Aizue mutikok. Paoloren bila zabiltzate, badakit non bizi den. Ezagutzen duzu? Ni ere Mendebalde kalean bizi naiz, lagundu idazue araño. Eta esango diguzu non aurkitu? Lagundu zutitzen. Etorri laguntzera, Emilio. Eskerrik asko mutikok, ea guazen ba. Zorriz beteta dauzkan eta! Eta nik ire mundu zarkarra baportuko inolakorik egitea! Horra, iritsi zarete. Hauxe duzue Mendebalde kalea. Leku lasaia eta atsegina. Hemen bizi da Paolo? Horra aurrera xeago, tira guazen. Asko zobeto nago. Eskerrik asko laguntzagatik. Non bizi da Paolo? Zera, hor bigarren solairuan eskuinean. Ikusten duzue horko argi hori piztuta, hortxe bizi da. Sorteo, mutilok. Mila esker, jauna. Ez horregatik. Ongi, guazen azkar. Hemen da. Bai, zer nahi duzue? Gabon, hemen bizi da Paolo Lenar? Paolo Lenar? Ez da hemen bizi? Ez dakit nortaz ari zaren mutiko. Harekin hitz egin behar dugu lehenbailen. Presandiko kontua da. Ez dakidala ban orden. Hemen ez da Paolori bizi. Ez dut aditzerik ere. Elbide okerra eman dizuete. Kale honetako auzo batek esan digu hemen bizi dela. Eta nik ez diotxue. Eta hau nire etxea da eta bakarrik bizi naiz. Amedio! Nora doa tximino malapartatu hori. Amedio! Etorri hona, Amedio! Ongi, barkatu. Fuera mendik. Moskor zahar horrek gezurra esan digu etxeraino laguntzearren. Mozkortuta zegoen, baina zintzua ematen zu. Denbora galtzen ari gara. Guazen gaia begiratzera. Ez dakit, baina aurkituko dugu. Itxaron, Emilio! Ondo atera da. Ederki libratu zara niri esker. Tximino arraio horren erruzia aurkitu naute. Bai. Estu alditik atera zaitut, Paolo. Atxo zeken hori. Bilete handia nahi dut. Tori, Mil esker. nire kontura berazten. Eta zu zer, mutiko gisa joei diruak entzen, nik ez dietu mei lapurtzen behintzat. Nik ez dut aldatzeko asmorik. Bihar gainerako 15 lirak emango dizkidate. Zoaz geldixiago, Emilio!
Oso berandu da, eta Marko Rosia saldu gabe. Goseak amorratzen nago. Aizu, Fiorina, zergatik etzoaz bila? Ni joango naiz, aita. Kontxeta. Ongi, nahi duzun bezala. Fiorina, onar zazu behingoz. Marko ez da gurekin joango Argentinara. Aitak ez di utziko, inolaz ere. Iristean, haren ama aurkituko dugu eta arazorik badu lagundu egingo diogu. Ondo deritzozu, Fiorina? Paolo etxe horretan dagoela diozu? Ziur nago. Eta zergatik esan duzu lehen mozkorrak gezurra esan digula? Paolo kentzutea nahi nuelako. Zergatik nahi zenuen ba entzutea? Shh! Etorria medio. Argiak piztuta segitzen du. Gabon, Andereño. Fiorinaren aizpa naiz. Fiorina? Ah, bai, Markoren laguna. Zure semea mutila multsua eta zintzoa da. Argentinara omen zoazte. Bai, bihar goizean. Bai, Markok pena izango du. Ha, txera handia dizue guztioi. Zuekin oso gustura ibiltzen dela dio beti. Oraindik ez da etxera itzuli. Non ote dabil orduotan. Bederatziak joko dute laster. Bitxia da, bai. Tira, bidean izango da seguruenik. Noski, esan nahi nion Markori, bere ama ikustera joango garela Argentinara iritsi orduko. Ana ikustera joango zarete? Bai, jakina ba. Argia itzali du. Hori ez doa lotara hain goiz. Orduan zer? Huxa, huxa. Ospa hemendik txakur madarikatua. Amedio! Hor dago. Eskutatu. Paolo! Galditu! Hau ez ustekoa, nolatan zuek hemen? Etzara azaldu eta bila etorri gara. Lasai, mutilok, oso zaila izan da egia esan, baina azkenean onartu dute zu ontziratzea. Egia da hori? Jakina, eta bide batez, txiki, ekarri dituzu 15 lirak? Ba, hemen dauzkat, baina... Utzi gu engainatzeari. Emilio! Itzuli 5 lirak. Txantxetan, eman falta diren 15 lirak eta ontzira igoko zara, mutiko. Itzuli gure dirua. Zaude, Emilio! Ez didazu entzun? Emilio! Itzuli dirua. Kendu txoro hori! Emilio! Itzuli gure dirua, ez dizut berriro esango. Zer da istilu hau guztia, tratua egin genuen, ezta? Ez dago traturik, dirua nahi dugu. Jada ez daukat. Ez daukazula! Utzi bakean! Itzuli ona! Ongi da, konforme. Itzuliko dizuet, baina utzi bakean. Non dago? Galtzetan ezkerreko poltsikoan. Marko, begiratu poltsikoan eta hartu. Ez dago dena, baina ez daukat gehiago. Itzuliko dizuet falta dena. Hartu dut. Hitz ematen dizuet. Ederki. Oh. Berandu dator. Sentitzen dut, Marko. Ez dio, Aixola. Dirua aurrezten jarraituko dut. Lana egingo dut. Lortuko dut joatea, Emilio. Bai horixe. Mil esker, Emilio. Lagun jatorra zara benetan. Zaude, gure osaba batek emigrazio sailean lan egiten du. Emigrazio sailean?
Atezaina da soilik, baina zerbaita, ez da? Bihar goizean joango gara ea laguntzen diguten. Baina bihar igandea da, Emilio. Egia. Zorte txarra dut gero. Ara, igandea edo ez, joan egingo gara dena dela. Eskerrik asko, Emilio. Marko, bihar goizean 8:00, eh? Marko, nondik zatoz orduotan? Zure bila irtetera nindoan oraintxe. Barkatu, aita. Ontziei begira egon naiz. Kontxeta etorri da. Argentinara iristean ama ikustera joango dira. Urduri gaudela esango diote, eta segituan idatziko digu ikusiko duzu. Bihar joango zara Kaira Fiorina agurtzera ez da, Marko? Amari gutuna idatzi diot, ipini hitz batzuk zuk ere. Bihar eramaiezu eta eskura emango diote. Oso nekatuta nago, orain ez daukat idazteko gogorik. Ez dut idatzi nahi. Marko! Ama, izugarri oroitzen naizutaz. Igo ontzira! Ontzira, bidaiariok! Hartu duzu guztia? Goazen bagara. Iritsi da orduan, eskak. Erotu egintzarete, ni atezaina bainoen naiz hemen. Nik ezin dute zer egin, funtzionarioen gauzak dira hoiek. Eta gaur ez dira etorri, igandea data. Markori ontziratzen lagunduko niola agindu nion, hitza bete behar dut osaba. Eta nik ezin dizuet lagundu. Eta zuk nolatan joan nahi duzu zeu bakarrik Argentinaraino? Egizu zerbait osaba Lukino. Ezin dute zer egin. Txikia da, leku gutxi behar du. Eta zu bihotzoneko gizona zera. Marko! Ontziratu, bidaiariok! Igo ontzira! Ez gelditu, Fiorina. Gora! Aikoa! Tira, genoa ez da hain iritxarra ere egia esan. Hemendik hiri ederra ematen du, ez da, ala? Eraikin bikainak ditu, hiri dotorea da, bai ba. Fiorina, Marko ez da etorriko. Tristea izan behar du berarentzat, ama agurtu zuen leku berera orain gu agurtzera etortzea. Tira, guazen barrura, Fiorina. Badator! Marko! Marko! Hemen gaude! Fiorina! Marko! Ni ere laster joango naiz! Eman esku muñaka Mari eta esanaren berrien zain gaudela! Bai, Marko. Baina zer dabil? Bizkora medio eramaiozu. Eraman gutuna Fiorinari. Amedio! Agur, Amedio, zoaz Argentinara! Eraman tximinoa amari Fiorina, horrela ez da intriste egongo. Amedio gurekin dator? Ederki, ez kezkatu, Marko! Ondo zainduko dugu, Amedio!
askate! Ez, Amedio! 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 Bihurria! Agur, Amedio! Amediok zurekin geratu nahi du, Marko! Agur, Marko! Ondo izan! Badoaz jada, Amedio. Bagoaz, Marko! Agur, Marko! Ondo izan! Agur, Marko! Zorte hon!